Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri, ekainak 6 dugu gaurkoa, eta 2 elkarrizketa izango ditugu. Hasteko, 11 orduz 11 kantu ekitaldiari buruz hitz egiten izango ditugu Mikel eta Endika. Eta bestetik, Angel Rekalde, Navarraldetik, Noaingo batailaren inguruan hitz egiten. Bukatzeko, artearen ibilbidea, txondaren inguruko esposizio batekin. Hastera goaz! Saio hasteko goazen gaurko efemerideekin. 1589 urtean Diego Velázquez, Espainiar margolari barrokoa jaio zen. 1954 urtean Bigarren Mundu Gerrako de eguna. 150.000 gudari aliatu Normandiako hondartzetan lehorreratu ziren. 1956 urtean NBA sortu zen New Yorken. Goazen gaurko titularrekin. Eskuina geldiarazteko hitz egitea ezinbesteko zaiela ohartarazi dio EH Bilduk PSN-ri. Madrilen Pedro Sánchez babesteko prest azaldu da Navarra Suma. Urtebete igaro da Altsasuko Iñaki Abad, Jon Ander Kop, Aratz Urrizola eta Julen Goikoetxea bigarrenez atxilotu zituztela. Ostegunean, Maite Larburuk bakarka egindako lehen lana aurkeztuko du. Euskarazko abestiak non bere formakuntza klasikoa eta folka, bosa zein jazza uztartzen baititu. Iruñeko udal artxiboak 2 bisita gidatu eskainiko ditu, ostiralean eta larunbatean, mundu osoan ospatzen ari den artxiboen nazioarteko astearen barruan. Nafarroako gobernuak lantaldea handituko du, 31 plaza berri sortuz. Babes zibileko zerbitzuko, Arangureneko osasun, etxeko eta Nafarroako lan eta osasun publikoko institutoa indartuko dira. Maiatza oso hotza izan da Nafarroako eremu gehienetan, urtegietan bildutako ura 134tik 83ra igaro da hilabete batean. Organo emaile zarela ziurtatzeko agiriak biziak salba ditzazke, kanpaina abian da. 2000 bizi salbatu dira Nafarroako organo emaileen bidez. Agendaren errepasoa egingo dugu orain. Gaur, Maite Larbururen kontzertua izango dugu erraldoien txokoan. 8:30 izango da sarrera librearekin. Antolatzailea Iruñeko udala. Bihar elkartasunerako azoka solidarioa egongo da, Barañango liburutegi plazan. 5:00 8:00 izango da sarrera librearekin. Antolatzailea Barañango udala da. Bihar ere, 25 urte pobreziaren aurkako Nafar Sarea kontzertu solidarioa izango dugu zentralen. 8:00 izango da sarrera librearekin ere bai. Antolatzailea pobreziaren aurkako Nafar Sarea da. Larunbatean, egun osoan zehar Elortzibarko Euskararen eguna ospatuko da. Elortzibarren izango da eta sarrera librea ere. Antolatzailea Elortzibarko gau eskola. Larunbatean ere bai, goizeko 9:00 gaueko 9:30 Ansoaingo eguna jaialdia ospatuko da. Sarrera librea da eta antolatzailea Ansoaingo udala.
egunkarien azalak errepasatuko ditugu. Diario de Navarrarekin hasiko gara. Titular nagusia Espartzak Sánchezi UPNren botuak eskaintzen dizkio, Nafarroaren gobernantzaren truke. Argazki nagusia Nafarroako sozialistak eta Geroa Baiko partaideak ikusten dira. Titularrean, Txibite Barkosekin negoziatzen hasi da. Diario de Noticias, titular nagusia Espartza Sánchezi bere abstentzioa eskaintzen dio. Ciudadanos eta PPek ez dute onartzen. PSNek Navarra sumari ez diola presidentzia emango argi uzten du. Argazki nagusian, PSN eta Geroa Bairen arteko bilera ikus daiteke, honek dakarren espektazio mediatikoarekin. Argazkian bileraren maila kazetariz gainezka ikus daiteke. Euskal Herriko egunkarietara pasako gara orain. Garan, titular nagusia, Txibitek Euskal Herria Bilduri bizkarra ematen dio. Honek 23 gaiezko topera etxi beharko du. Euskal Herriko gazteen 88% klima aldaketari buruz kezkatuak daude. Berrian, titular nagusia eta argazkia. Gobernurako asmoa berretsi du. PSN Geroa Bairekin egin du lehen bilera, eta baieztatu egin du gobernu bat osatzeko bokazioa. Geroa Baik adierazi du ez dizkiola zalantzak argitu. Beherago, Zegona inbertsio funtsak Euskaltelen kontseilari ordezkaria aldatu du, irakur daiteke. Eta kulturaren atalean emakumeak bertsotan, eztarria askatzen. Euskal Herria Irratiaren webgunean, albiste nagusi bezala, PSNek esandako esaldia. Ez diogu babesa emango Navarra sumari, eta ez dugu elkarrizketarik egingo EH Bildurekin. Eskuin aldean, eskailetako azken maila igoko dugu gaur Sanferminetara bidean. Eta bukatzeko, albiste kultural bat. Hezurren azpian bakarkako lana aurkeztuko du Maite Larburuk gaur. Zerua laino gutikin egongo da, goi laino batzukin egunaren amaieran lainotsu geratzeko joerarekin. Hegoaldeko haizea ahul bizia ibiliko da, gauean hego-mendebaldera egin eta zakartu egingo da. Temperatura maksimoa nabarmen igoko dira. Ostiralean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da goiz partean, tarteka lainotsu gainerako ordutan. Goizaldean euri txiki egingo du zenbait tokitan ertaina. Arratsaldean baliteke zaparrada txikia botatzean hemenka. Hego-mendebaldeko haize bizia ibiliko da, eguerdi partean mendebaldera egingo du. Temperatura minimak gutxi igoko dira eta maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Orain albistetara pasako gara. Lehenik, Uharte. Udako hiri kanpaldietan matrikulatzeko epea amaitzear dago. Bihar, ekainak 7 ostirala, amaituko da udako hiri kanpaldietan matrikulatzeko epea. Apuntatzeko informazio guztia Uharteko udalaren webgunean aurkitu dezakezue. Festetako kartel lehiaketa abian da. Irailaren 14tik 23ra ospatuko diren anaitasunaren jaialdietako kartel lehiaketa martxan da dagoeneko. Lanak aurkezteko epea uztailaren 19an ordubitatik bukatuko da eta lanak udaletxeko bulegu orokorretan aurkeztu beharko dira. 3 sari emango dira, lehenengoa 600 eurotakoa eta 200 eta 100 euroetako 2. Noaingoko udalaren berriekin hasiko gara orain. 2019ko udako areto futboleko txapelketa ospatuko da. Txapelketan izena emateko epea ekainaren 14ean amaituko da, eta txapelketa uztailaren 17an astelehenean hasiko da. Informazio guztia Noainko udalaren webgunean aurkituko duzue. Bukatzeko Iruñako albisteak. Iruñako udal artxiboak 2 bisita gidatu eskainiko ditu artxiboen nazioarteko astearen barruan. Ostiralean, 11etan eta larunbatean
12an izango dira bisitak. Eta Ana Hueso artxibozain arduradunak azalduko du ibilbidea. Bisitak doain dira, 60 minutu inguru iraungo dute eta ez da beharrezkoa aldez aurretik izena ematea. Ibilbidea hasteko topalekua ate nagusia izango da, eraikinetik kanpo. Beste aldetik, Nafar exekutiboak bere plantilla handitu du, 31 plaza berri sortuz. Funtziotan dagoen Nafarroako gobernuak 3 dekretu foral aprobatu ditu. Herrialdeko administrazioko plantilla organikoa aldatzeko. 31 plaza berri sortu dira herri babes zerbitzurako, Arangureneko osasun zentrorako eta Nafarroako osasun publiko eta laboraleko institutorako. Magazinaren bigarren zatira iritsi gara, goazen gaurko elkarrizketekin. Ekainak 8, 11 orduz 11 kantu ekitaldia izango dugu Txantreako Ezkaba plazan. Honi buruz hitz egiteko hemen dauzkagu Mikel eta Endika. Ongi etorri, zer moduz? Ongi. Bueno, nork antolatzen dugu ekimena? Bueno, Euskaldunon Biltoki elkartea, 2000an sortutako elkarte bat da, eta ordutik ona Euskararen bidetik, elkarte Euskalduna baita, Euskaldunez osatua, antolatzen dugu urtero eta urte osoko programazio kultural bat. Eta orduan, horren barruan, urtero egin dugun bezala, iaz hasi ginen proiektu hau martxan hartzen, 11 orduz, 11 kantu. Zergatik edo, nik esango nuke, orain pixka bat moduan ere jartzen ari da, eta talde asko, persona asko, kantuaren inguruan eta pixka bat kalean eta etxetan eta elkartetan eta kantua indartzen ari zela ikusi genuen. Eta guk pentsatu genuen, hori nolabait ginda bat, Euskararen ginda bat izateaz gain izan zitekeela baita ere, zergatik ez, Euskal komunitatea indartzeko tresna bat. Eta orduan guk kantura konbidatzeakin batera nahi genuen komunitate hori edo Euskararen komunitate hori aportazio txiki bat egin. Eta aportazio hori esan genuen, zergatik ez dugu erronka bat egiten, erronka bat Euskaldunontzat beti gainera apostu munduan eta ibili izan garenez, esan genuen apostu bat, 11 orduz, 11 kantu, eta planteatu genuen, jende ezberdin etorri da dira, ez da profesionalen kontu bat, etor da ditezela adin guztietako jenteak, taldeka, banaka, hori berdin zaigu, eta izan da dira nolabait Iruñerriko edo Txantrako batez ere, baina Iruñerriko euskaltzale eta euskararaz ari nahi dutenen komunitate hori indartzeko espazio bat, eta helburu horrekin sortu genuen, eta iaz nahiko ongi atera zenez, eta askok esan ziguten, hau errepikatu beharko da, eta aurtengoz berriz egitea erabaki dugu, eta gero ikusiko dugu aurrera zer gertatuko den. Beraz, pasaren urtean erronka egin zenuten, eta 11 orduz egon zineten? Bai, lortu genuen 11 orduak betetzea, eta gainera esandakoa jende oso gustora aritu zen. Gainera aldez aurretik ematen da izena, nolabait izaten dugu zerrenda osoa kantatuko dutenen eta baita ze kanta kantatuko dituzten ere, eta joaten gara gu aurkezten. Jendea nahi gogotzen eta jaisten ez zen atokira eta guk aurkezten ditugu, beraiek zein kantak, egileak eta dena ere informazio guztia ematen saiatzen gara, azkenean euskal kulturan ekarpenak egin dituzten musikari eta abeslariei ere beren ekarpena eskertzeko edo ez bakarrik kantatu, baizik eta kanta horiek nork egin dituen eta jendeari ikusarazi. Eta lortu genuen egia esan, sopozik gelditu ginen eta horregatik egin dugu aurten berriz, eta aurten ere saiatuko gara. Ematen du beteta daukagu eguna eta ematen du etzaterako dela. Osea, beraz, aurretik apuntatu behar da jendea? Hori da, horrela egiten dugu bestela
kaosa litzateke, ezta? Bestela, agian momentu batean mundu guztiak parte hartu nahiko luke eta beste ordu batean ez legoke inor, ze hori azkenean goizeko 11:00-tik gaueko 10:00-tara ordu asko daude, ezta? Orduan antolaketa hori beharrezkoa da eta bai, batzuk nahiago izaten dute bazkal aurretik kantatu, gero bazkaria ere izaten dugunez, bazkal ondoan mahai inguruan eta aritzen gara denok elkarrekin, eta gero arratsaldean ere jendea igotzen joaten da, eta azkenean bai bete ditugu ordu guztiak ematen duenez. Beraz, ekitaldia, kantuaz aparte, daukazue bazkaria eta zeo zer gehiago nola antolatua dago? Bai, hori da. Karpa bat daukagu justu Ezkaba plazan elkartearen aurrekaldean jartzen duguna, eta orduan goizeko 11:00-etan hasten gara kantuan, eszenatoki gainean, eta ordu biak pasata edo bazkaria egiten dugu bertan. Orduan jendeak uzten dio ateratzeari eta denak sartzen gara bertan, eta bertan bazkaldu eta gero mahai inguruan edo kantatu tarte batez. Eta gero atxaldean zehar berdin jarraitzen da, eta bukaera aldera 8:30 edo izaten dugu ere mokadutxo bat jateko txistorra eta jartzen dugu, eta azken txanpara gaueko 10:00-tara indarrez iristeko. Eta ze kanta mota? Osea, bakoitzak aukeratzen du kanta izena ematerakoan, edo nola? Bai, norberak aukeratzen du abestia, saiatzen gara 2 edo 3 aldiz baino gehiago ez dadila egunean zehar kantatu abesti bera, orduan deitzen duenarekin adosten dugu nolabait pixkat hori ez dadin gertatu beti abesti berdina kantatzen egote ez da. Orduan bai, jendeak deitzen du eta horren arabera antolatzen da pixkat persona bakoitzaren ordua eta ze abesti. Interesantia da, indikak lehen esan duen bezala, eta guk aprobetxatu nahi dugu, hau omenaldi bat ere badela, omenaldi bat hainbat eta hainbat jenteri, hainbat artistari, bai abestien letrak sortzen hau da idazleak eta bai hainbat abeslari musika jarri diotenak, horiek egiten duten lana hori eta jendea aprobetxatu momentu horretan abestiek nola egin dituen ezagutzeko eta haiei omenaldi txiki bat egiteko. Eta adibidez, nortzuei? Abesti bakoitzaren egilei, bai letra aldetik, eta jendeak abestia aukeratzen duenean guk bilatzen du norena den abesti hori, bai letra aldetik eta bai kantu aldetik, eta esan egiten dugu publikoki. Gero denetariko kantak daudela, batzuk dira oso ezagunak eta betiko euskal kantak ez, mundu guztiak kantatzen dituen horiek, eta horiek dira zuzen ere nolabait saiestu nahi dugunak etengabe errepikatzea, ez? Zeintzuk dira horiek adibidez? Beti ditugu batzuk oso mitikoak direnak, ez? Txori sadarren izan, eta horiek kantatzen ditugu eta behin baina goiagotan bizpahiru aldiz ateatzen dira gunen zehar, seguraski, baina ez duguna nahi da mundu guztiak esatean nik hau kantatu nahi dut, denek berbera, eta ez bagen hori aldez aurretik antolatuko, azkenean egun osoan zehar kanta bera kantatzea ez da helburua, ez? Baina gero ere bestelako kanta asko ere daude. Batzuk norberak einak, ze kantautoren bat igual ere etortzen da, bere kantekin ez, edo talderen bat bere kantekin, gero bertsolariak ere baditugu eta horiek momentuan improvisatzen dute. Zer gehiago, bago ere, denetatik gero jarri daiteke musika aukera dago, batzuk abez batzan moduan etortzen dira eta haiek kantatu ez, beste batzuk ekartzen dute agian musika tresnaren bat. Eta momentuan beste batzuek eskatzen digute jartzeko fondoan musika ordenagailuarekin eta horren bidez kantatzen dute eta aukera hori ere badago. Orduan karaoke antzera edo. Gainera, pantalla batzuetan jartzen dugu abesti gehienetan behintzat letra jartzen dugu bai kantatzen ari direnek eta bai jendeak jarraitu ahal izateko abestia. Orduan, pixkat egunak denetarako ematen duenez, kanta mota desberdinak eta modu desberdinetan kantatuak ditugu. Bai, importantea dena bakarrik eskatzen duguna euskaraz izatea. Euskaraz kantatu behar da eta edozein motatako abestia kantatu daiteke. Eta ez da zertan profesionala izan. Hau da, ongi pasatzeko eremu bat eta hau da denei irekitako toki bat. Kantatzen dugun bezala jaiak direnean edo edozein ospakizuen dugunean kantatzen dugun bezala mahai inguru batetan, alaxe behar du izan plazan ere kasu honetan. Eta hasieran jendea lotxatuta egoten da edo ez?
Nora joaten Bueno, da? adibidez izena emateko orduan, agian normalean kantatzen duen jendeak edo ez du inolako arazorik izena emateko eta gainera gogoz egiten du eta gero bada jendea agian kantatzea gustatzen zaiona, baina ez duena normalean jende aurrean kantatzen eta pixkat tiratu behar zaiona, ez? Baina, bueno, azkenean pixkat tiratuta eta animatzen dira. Eta gero egia da, agian aldez aurretik agian lotxa izan dezaken norbait, momentuan ja giroan sartuta eta ez ikusita besteak nola egotzen diren eta agian trago pare bat hartuta edo, errezago ateratzen dela, ez? Eta gainera, azkenean, egia da eszenatoki txiki bat jartzen dugula, baina oso xumea da, ezakit nola esan nahiko etxekoa da edo nahiko alde horretatik hurbila, goxoa, ez da ez duzu kriston eszenatoki bat ere behar kriston jendetzain aurrean, ez? Orduan, jendea azkenean, igual lotxa badu hasiera, baina pasatzen zaio. Eta Euskaldunon Biltoki elkartea, honetaz gain ze beste gauza antolatzen dituzue? Bueno, oso betitik oso zabala izan dugu eskaintza, ez da, eta proiektu batzuk urtero egiten direna dira, beste batzuk urte gutxi irauten dutenak, beste batzuk behin egoketak ito, denetatik, baina, bueno, labur bildutan igandero ematen dugu umentzako zinea, ikastaro batzuk ere eman izan ditugu, baitzupen aldetik helduentzat eta baita ere umentzat, sokaldaritza eta sektore ezberdinei begira, hitzaldiak eta ere ematen ditugu, formatu txikiko ekitaldi musikalak eta olakoak ere bai. Bueno, oso zabala da, noizbait barnetegiren bat ere egin izan dugu ume eta gazteek euskaraz gehiago egin dezaten, kolaboratzen dugu baita ere mintzakide oloko gauzekin eta zentzu horretan eskaintzen dugu gure lokala eta egoitza horretarako. Nolabait elkarteak 55 bazkide gara, beti garbi eduki dugu bi arlotan ari behar dugula, bata ongi pasatzeko historia eta beraz elkarte horrek aisialdirako balio du, badu bere jantokia sukaldea eta bat eta beste jendeak otorduak eta barra egiteko, baina beste arlo eta importanteena da kulturari bideratua eta euskarari bideratua. Eta zentzu horretan urtean nahiko betea eta ezberdina da denei bildua dedikatua ikusten dugu gure programa. Eta adibide hauxe ere bat da, 11 kantu zen zerbait lortu da dugu eta pozik bagaude hori da, ez? Badoa zela kantatzera, umeetatik hasi eta jubilatutara. Eta tarte hortan denetik sartzen dira. Hori lortu dugu eta hori guretzako euskal komunitate osoa bezala begiratuta gauza ederra da. Ondo. Eta, lehen aipatu duzue abesti bat gero jarriko dugula, nola bururatu zaizue hau? Bai, aurten, bigarren urte hontarako pentsatu genuen pixkat jendearen gana iristeko eta publizitatea egiten hasteko eta horrela zagatik ez dugu bideo bat egiten eta zabaldu ez, eta horrekin jendea animatu. Eta orduan genuen bideo bat ator Gabon kanta hartu genuen eta aldatu genion letra, bai. Nola esaten duen ator mutiletxe, esan genuen ator lagun kantura, ez? Eta horren inguruan genuen bideotxo bat eta eski genuen YouTubeen eskuragarri dago eta hortik pixkat jendea animatzeko eta hori kantu bat sortu genuen eta larun batean hori izanen da lehenbiziko kantatu. Nolait txupinazoa emateko kantatuko duguna bestia. Pixka bat, jokoz kanpo harrapatzen da beste horrek, Gabon kanta da eta zer dela eta udan pixka bat kontraesan hori nahi eta egin duen pixka bat zer esan emateko eta umore pixka bat ere tartean sartzeko eta nolabait atentzioa ditzeko eta izan da dien pixka pizgarri ez. Zuek ere eszenatokian ikusiko zaituztegu, ez? Bai, artenako gara, zer gatik ez. Bai, ni adibidez, ni beste lagun batekin aurkezten ibiliko naiz. Kantak esan bezalak, bai kantatuko dutenak, bai kantak berak aurkeztuko ditugu etengabe. Eta orduan, egongo gara biren artean, egun osoan zehar aurkezten. Eta hartaz aparte, bai, ateako gara bestiren bat kantatzera. Ondo, orduan jende animatzen duzue? Bai, noski. Hori esan behar nuen, nahiko belta daukagu, jadanik, eta lortuko dugu, baina hala ere, oraindik norbaitek izena eman nahi badu, posible da,
Orduan, horretarako gure telefono zenbakian 6 telefonoan, gurekin harremanetan jarri eta ze kantatu nahi duzuen esan, eta bazkarira ere oraindik izen emateko aukera badago. Orduan, animatzen den ororentzat, oraindik atea irekita dago. Eta bestela ere, egunean zehar, ikustera pasa nahi duen edonork ere, gonbidatuta dago Txantarako Ezkaba plazan jarriko dugun karpara. Ekainak 8, ezta? Hori da, Larunbatean. Gainera, dirudienez aurten eguraldi hona ingo digu, iazkoaren partez, eta espero dugu oso giro goxoa izatea. Iaz euria gintzigun egun osoan zehar. Bai. Baina hala ere songi atera zen. Eskerrak karpa jarri genuela. Bai, bestela. Bueno, hau da dena, zerbait aipatu nahi duzue, o...? Eskertu zuei, Ez zuei, eskerrak zuei. Egiteagatik eta aukera emateagatik jentearen gana gure proiektua zabaltzeko. Hori da, eskerrik asko eta jendeari animatu da dira. Larunbatean gurekin egunea pasatzera edo partetxo bat pasatzera. Eskerrak zuei ere. Bueno, arratsaldeo. Berdin. Aurten ere gogoratuko dugu Noainen izandako bataila, non nafartarrek gaur egun arte independentzia galdu zutela. Hemen honi buruz hitz egiteko daukagu Angel Rekalde. Ongi etorri, zer moduz? Ondo. Arrazoi duzu, beste urtetan bezala, urtero egiten dugu olako ekimena, olako ekitaldia, gauza desberdinekin. Eta, konta eguzu, nola izan zen bataila? Gertaera historikoa oso garrantzitsua guretzat, Nafar bezala, Euskaldunentzat. Badakizu, 1512an Albako dukea inbaditu zuela gure herria, Nafarra, eta konkista hasi izan. Hain ezaguna ez dena da, hori zela eta Nafarrak resistentzia aurkeztu zuten, eta 18 urteko gerra izan zela, ez da hain ezaguna, baina gero gertaera batzu, Amaiurko borroka edo Hondarribikoa, Noaingo bataila hau baita ere, edo bestelako figurak baita ere, Catalina de Foix, edo Pedro de Navarra, olako figurak ezagunak, ez? Baina guzti hori kontestu hortan sartzen da, ez? Gerraren kontestuan. 18 urte horietan, pixkat denetatik, ez? 3 saio nagusiak izan ziren, lehendabiziko momentuan noriteko erreakzioa,
porrota, ez zen aurrera atera. Handik urte batzutara errege katoliko famatua Fernando Falsarioa edo hil zan, eta Nafarrek uste zuten, 1516an uste zuten momentu egokia zela berriro beste saiakera, baita ere porrota, Pedro Navarra harrapatua izan zen, eta barta. Eta 1521 Gaztela matxina bat izan zen, komunaroen matxina da. Orduan, Nafarrek berriro pentsatzen, hau da gurea, aprobetxatu behar dugu, indar guztiak bueltatu dira Gaztelara, hango matxina da kontrolatzeko eta hori, herria gure esku dago. Eta orduan saiatu ziren, olako saiakera bat edo berriro matxinada bat egiten. Eta nahiko potente eta nahiko ondo antolatua. Hori zela eta hilabete batez Nafarroa independiente izan zen. Indar guztia bildu zituzten, aliatuak, frantsesak, Asparroz generalak, frantsesa, etorri izan bere gaskoien indarrekin aliatu bezala, baina hor Nafar guztiak bildu ziren. Batez ere, herri guztietan izandako matxinatuak, Lizarrakoak, Iruñeko batailan hain zuzen, zauritua izan zen Ignacio Loyola famatua, bera militarra zen, militar espainola, eta horren ondorez zauritua oso larri, eta bere mistika hortik abiatu zen. Baina, guzti hori zela eta azkenean Nafarrek liberatu zuten lurraldea, eta hilabete batez Nafarroa independente izan zen berriro. Baina, karo, Gaztelan konfliktoa edo matxina amaitu zenean, Biladarren indar imperialak matxinatuak garaitu zituztenean, hartu zituzten bere indar guztiak eta Nafarroa etorri ziren. Eta orduan bi armada talka egin zuten, hain zuzen, Noainen. Eta talka hortan, indar askoz fuerteago gaztelarrak ziren eta Nafarrak garaitua izan ziren. Esaten da, kriston triskantza izan zela, eta 5.000 Nafar, esaten zuten 8.000 gizon bildu zirela, eta 5.000 han gelditu zirela, aberia izugarria. Ezaguna da, gero hortik borroka galduta zegoen. Saiakera batzuk izan ziren gero, handik aldendutako batzuk hartu zuten Amaiur eta bestelako saiakera, baina Noainen porrota izan zen. Hor, Nafar estadua garaitua izan zen. Hor desagertu zen estaduaren indar faktikoa. Gero, borondatea, kontzientzia, kultura, nahi dezuna, dena junda galtzen. Baina indar bezala, han. Horregatik, han amaitu zen, eta horregatik guretzat da gogoratzeko fetxa edo toki esanguratsua. Guretzat hori da, estaduaren garaipena, garaituak izan ginela. Horregatik hori egiten duguna urtero, bestelako batailak edo bestelako gertaerak ezagunak dira arrazoi batengatik edo bestengatik, Amaiurrekoa edo Pedro de Navarra edo dira gogorapen puntualak. Baina gure ustez politikoki independentzia hemen galdu zen. Gu estadua ginela Europan, existitzen ginela, hor desagertu zen. Ta nola izan daiteke hain, konparatuz, Amaiurgo bataila edo beste izendatu duzun bestea, ezagutzen direla gehiago importantena baino? Hor sartzen gehan memoriaren funtzioa eta mekanismotan, memoriaren atal nagusia da transmisioa, transmititu behar da. Ez bada ezagutzen, isiltzen bada, edo bere esan nahia baztertzen bada, eta neurri baten hori gertatu zaigu, hori galtzen da. Transmisioa ezinbestekoa. Amaiur zergatik da ezaguna? Esaterako, Arturo Kampion eta hauek, bere garaikoak eta hori landu zutelako, monumentu bat jarri zuten, idatzi zuten, eta jendea enteratu zen. Hori ez baduzu egiten, galtzen da. Horregatik importante dira memoriaguneak, ez? Hor transmititzen delako gertaeren hori esan nahia. Eta horrek jendeari ematen dio bere kontzientzia, zein nahi zen, zer gertatu den, gure herria nola ailegatu gehan, gaur izan arte, ez? Oso importantea da hori lantzea, eta askotan ez da lantzen. Horregatik egiten dugu ekitaldia, hain zuzen, olako transmisioa bermatzeko edo jarraitzeko.
Ondo, eta esai guzu, ze ekimen mota izango da, ze prestatu da duzu? Berez esan dezagun bi atal. Gauza gehiago daude, baina batez ere bi. Alde batetik, egun hortan, hori da ekainaren 29an, berez uste historikoki dela ekainaren 30ean izan zela. Baina urtero egiten duguna da, ekainaren azken asteburuan edo ospatzen da edo gogorazten da, ez? Eta hori aurten tokatzen da 29an. Orduan bi atal, alde batetik, egun hortan egiten dena, eta hori da martxa bat bere egitarau guztiarekin, baina hori baino lehenago egiten duguna da aste kultural bat. Eta hor daude, hitzaldi batzuk, eta, bestelako. Aurten, egongo dira Xabier Irujo hitzaldi batekin, ez dakit esaten du, Xabier Irujo Lizarrako forua, eta holako gaiak jorratzeko, gure historiaren eta gure ondarearen gaiak jorratzeko. Mikel Sorauren gure imaginarioa, eta gero liburu desberdinen aurkezpena. Beini Agirre aurkezten du Gipuzkoaren historia nafarra, eta Koldo Martínez Garatek aurkezten du beste liburua Lapurdi iraultza frantsesaren garaian, eta hori. Eta gero Iñaki Uriarte, Oda a la fábrica abandonada. Gai desberdinak, ez? Horiek, azken fina izan da, kondestablen, astegunetan, egunero olako hitzaldi bat. Eta gero, larun batean izango dugu urtero egiten den martxa. Gaur egun, fase desberdinak izan ditugu, baina momentu honetan egiten dena da noaindik ateratzen da martxa goizeko 11etan, eta badoa Getzera. Getzen, badakizu, Ulibarrenaren monumentoa dagola, batalla hortan hildakoei, eta Ulibarrenaren monumentoan egiten da ekitaldi hori ez, olako omenaldi txiki bat, xume bat, eta normalean pregoilari batek kontatzen du olako diskurso txiki bat, olako ideia bat, eta hori aurten Asizko Urmeneta marrazkilaria egongo da, eta berak kontatuko digu, berak proposatu digu ideia bat, ez? Ideia da erresistentzia, herri existentzia, ez? Olako paralelismoa nola sortzen den, ez? Eta azken finean gure herria existitzeko etengabeko erresistentzia bat, hori ez, atal guztietan borroka horretan, baina baita ere kulturan, hizkuntzan, izaeran, ekonomian, bizitzeko beti, bizirauteko beti erresistentzia, beti ariketa gogor bat izan da euskaldunentzat, nafarrentzat. Ondo, ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun edo... Nik gonbidatuko nuke denei edo parte hartzea, egiten degula bazkari bat herrian, Getzen, eta horretarako izena eman behar da, informazioa baita ere Navarralde webgunean daukagu, izena eman behar da, kontaktatu gurekin, eta telefonoa hor dago, webgunea hor dago, gure korreoa navarralde@gmail.com, edo nahi batzu telefonoa 988-210-5 ezaguna da, interneten oso erretxa da. Baina, merezi du, urtero elkartzen gea kuadria handi bat, baina hori da gure ondarea, gure memoria, eta gure historia, azken finean hori da gaur egun garena egin gaituena. Eskerrik asko, Angel. Eskerrik asko zuei, holako aukera emateagatik. Saioaren amaierara iritsi gara. Orain artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.